Egunon eta lehenik eta behin eskerrik asko gaurkoan hona gerturatzeagatik. Gaur hemen gaude Ales Aginagalde pantaiak euskarazetik eta ni neu Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokitik. Gaur azalduko duguna pixka bat euskarak pantailetan aurreko urtean izan zuen presentzia da. Horrekin batera, azpimarratu nahi dugu euskararen presentzia eza edo presentzia urriagoa izateak herritarren hizkuntza eskubideak urratzen dituela ere. Eta beraz, gaur hemen egingo dugun irakurketak uste dugu erantzun bat behar duela eta aurrera begirako neurriak ere planteatzeko helburuarekin egiten dugu irakurketa hau. Beste gabe, Alesi pasatuko diot hitza. Egunon guztioi. 2025ean, 2% izan zen euskeraren presentzia Euskal Herriko zinema komertzialetan. Pantaiak euskarazko ikusentzunezkoen aldeko ekimenak beste urte batez, 2025ean euskarak zinemetan izandako presentzia aztertu du, eta datuak aurreko urtetan bezala oso kezkagarriak dira. Euskarazko jatorrizko bertsioan edo euskarara bikoiztuta eskaini diren filmak 2% kopurua izan dira Euskal Herri osoko zinemetan. Kontuan izan behar dugu, Hego Euskal Herriko filme guztiak gazteleraz edo gazteleraz azpidatzita ematen direla, beraz, gazteleraz ikusteko eskubidea 100% bermatuta dagoela, eta iparraldean berriz filme guztiak frantsesez edo frantsesez azpidatzita eskaintzen direla 100%. Hauek izan dira, zinema komertzialetan Euskal Herrian estreinatu diren filmak hizkuntzaren arabera. Euskal Herri osoan orotara eskaini den filme kopurua 1100 ingurukoa izan da. Gazteleraz, hegoaldean, eskaini diren filmen kopurua 750 inguru. Iparraldean, frantsesez eskaini direnak 450 inguru. Iparraldean euskerazko estreinaldi komertziala izan dutenak 3 filme, eta hegoaldean euskerazko estreinaldi komertziala izan dutenak 22 filma. Beraz, orotara 1100 estreinaldi ingurutik, 22 ikusi ahal izan dira euskeraz 2025ean Euskal Herriko zinema komertzialetan. Alegia, emanaldi guztien 2%. Honakoak izan dira euskeraz ikusi ahal izan diren filmak. Alde batetik, euskerazko, fikziozko, euskal ekoizpenak daude. Faisaien Irla, Karmele, Maspalomas, Aro Berria, Gaua eta Jone batzuetan, azken hau gazteleraz eta euskeraz elebiduna. Dokumentalei dagokionez, 2 euskal dokumentalek izan dute estreinaldia zinema komertzialetan, Lourdes Iriondo ez gera alferri pasako, eta Popel Errautsak, azken hau ere eleanitza. Eta film luzei dagokionez, alde batetik badaude ekoiztetxek edo banatzaileek haiek bikoiztutako haurrentzako filmak, Heidi Katamotzaren erreskatea, Artzatzapar kanpamentua eta Barrakudaren altxorra, eta 3 horiez gain, urtero Eusko Jaurlaritzaren zinema euskeraz programaren baitan haurrentzako euskerara bikoizten diren 11 filme egon dira. Hor dituzu zerrendan 11 filmak, zitut banamanan esango. Hego Euskal Herrian beraz 750 estreinaldi ingurutik, euskerazko jatorrizko bertsioa 6 filmek izan dute, beste 2 elebidunak izan dira, eta euskarara bikoiztuta beste 14 eskaini dira. Beraz, 22 filme estreinatu dira euskaraz, edo elebidun, hegoaldeko zinema komertzialetan. Estreinaldi guztien 2,83 izan da hegoalden euskeraz. Ipar Euskal Herrian berriz, Faisaien Irla, Jone batzuetan eta Karmele izan dira euskerazko banaketa komertziala izan duten 3 filmak. Hori ez gain egon dira beste zenbait film, emanaldi bat edo 2 edo 3 izan dituztenak, Lourdes Iriondo ez gara alferrik pasako, Maspalomas eta Basatiak.
Asisko Urmenetaren Sorgina banaiz filma ere estreinatu da, euskeraz, baina zinema komertzialetatik kanpo. Beraz, orotara, eskainitako filmak 250 inguru izan dira, eta Ipar Euskal Herriko zinemetan ibilbide komertziala izan dutenak 3 soilik, 0,76. Estreinaldi kopurua zaratago kontuan izan behar dugu euskerazko filmek gaztelerazkoek baino emanaldi edo errepikapen gutxiago izaten dituztela. Datuak aztertuta, Euskal Herrian 2025ean egondako 200.000 emanaldi baino gehiagotik, 4.480 emanaldi izan dira euskaraz. Emanaldi guztien 2,24 alegia. Aurrera pauso batzuk egon dira azken urteetan, esate baterako Eusko Jaurlaritzak zinema ekoizpenerako diru laguntzetako aurrekontuak handitu ditu eta gainera horietan erdia baino gehiago derrigorrez euskerazko ekoizpenetara gordetzeko neurriak edo kuotak ezarri ditu eta horri esker euskerazko filmen kopurua, euskerazko filmen ekoizpenen kopurua handitu egin da eta horrek eragin positiba izan du zinemetara iritsi den euskerazko ekoizpen kopurua. 2025 izan da euskerazko euskal ekoizpen gehien iritsi diren urtea, 8 filmarekin. Gainera, euskerara bikoiztuta eskaini diren 14 filmak batuz gero, esan dezakegu 2025koa izan dela Euskal Herriko zinemetan euskeraz inoiz ikusi ahal izan den film kopuru altuena. 22 filme ikusi ahal izan dira euskeraz 2025ean Euskal Herriko zinemetan. Halere, euskerazko kopurua urtero estreinatzen diren filma guztiekiko proportzioan aztertuz gero, oraindik ere oso txikia da eta honek herritar asko zinemaetara dijoanean filmak gazteleraz konsumitzera bultzatzen ditu. Horregatik, euskerazko filmentzako zein atzerriko filmak bikoizteko baliabide ekonomikoak eta hizkuntza politika aurrerakoiak indartu beharra dagoela uste dugu pantaiak euskerazek eta hizkuntza eskubideen behatokiak. Bestetik, azken hilabetetan bolo-bolo dabilen gai bat euskal ekoizleen artean, zein euskal gizartean aipatu nahi dugu. Euskal Foru Ogasunek zinema ekoizpenetan inbertitzeagatik ematen dituzten zerga pizgarrien gaia. Dakizuen bezala, zerga pizgarri hauek Europako altuenetakoak dira, eta honen ondorioz, Espainiako eta atzerriko ekoizpen asko etortzen dira Euskal Herrian filmak errodatzera. Bertan enpresa bat sortuz, edo bertako enpresekin bazkidetzak sortuz. Honela, filma eta telesai hauetan dirua jartzen duten enpresak, zergak oraintzetik salbuetsita geratzen dira kopuru handi batean. Sistema honen bitartez, 2024ko Euskal Herriko Foru Ogasunek emandako datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan errodatutako filma eta telesaietara bideratu ziren 83 milioi eurotatik, 70 erderazko filmetara bideratu ziren. Honek azken finean esan nahi du, diru publikoaren zati handi bat, foru aldundien diru publikotik zinemaren ekoizpenera bideratzen dena, 84ean gaztelerazko edo euskerazkoak ez diren ekoizpenetara joaten dela. Hau dela eta zerga pizgarrien gai honi ere, gai hau ere aztertu behar dela uste dugu, eta hauetan euskerazko ekoizpenak bermatu eta indartzeko neurriak hartzea premiazkoa dela pentsatzen dugu. Beste alde batetik, zinemetarako bikoizten diren filmei dagokionez, positiboki baloratzen dugu Eusko Jaurlaritzak martxan jarri berri duen Adi Filmak Euskaraz programa berria. Orain arte urtero Zinema Euskeraz programaren bitartez bikoizten zituzten 12 filmetatik, 24 filme bikoiztera pasako direla iragarri dute. Eta gainera horietatik batzuk blockbusterrak edo nazioarteko ekoizpen handiak izango direla esan dute. Hain zuzen ere, 2025ko datuetan, nabarmentzekoa izan da lehen aldiz Eusko Jaurlaritzak bikoiztutako film bat Euskal Herriko 10 filme ikusienen zerrendan sartu dela. Minecraft film bat,
izeneko filma, Hego Euskal Herrian, 5. postuan sailkatu da ikusienen artean, eta hau Zinema Euskeraz programaren bitartez, euskeraz ikusi ahal izan zen hainbat zinemetan. Beraz, argi dago nazioarteko superprodukzioak euskerara bikoizteak eragin positiboa duela euskerazko zinemaren kontsumoan. Eskaintzarik ezean, nekez kontsumituko baitugu euskeraz. Gainera, kontutan izan behar dugu, euskal ekoizpen bat ere, 2025ko ikusienen top 10ean sartu dela, 10. postuan, hain zuzen ere, Maspalomas euskal ekoizpena. Eta honez gain, Gaua eta Karmele urteko 40 ikusienen artean ere sartu direla. Beraz, guzti honek berriz ere agerian utzi du, euskal zinemak nazioarteko ekoizpenen adinako kalitatea eta euskal ikuslerian euskerazko ekoizpenek interes handia pizten dutela. Orain, agurnek jarraituko du. Hala eta guztiz ere, urtean estreinatzen diren 1.100 filmetatik 24 bikoizketa eta 50 euskarazko ekoizpen izatea, ez da inondik inora, 82ko euskararen legeari jarraiki, zinema euskalduntzeko pausoak bete direla ezateko adina. Ez eta Europako araudiak hizkuntza gutxituak babesteko ezartzen dituen konpromisoak betetzeko. Eta beraz, zinemetan euskararen presentzia biderkatzeko eta euskaldunon hizkuntza eskubideak zinemetan ere bermatu daitezen legezko neurriak eta arauketa beharrezkoak direla ikusten dugu. Horrez gain, kontuan eduki behar dugu euskarazko emanaldiek askoz ere errepikapen gutxiago izaten dituztela filma beraren gaztelerazko saioak baino, eta ordutegi okerragoetan ematen ohi direla. Euskarazko kontsumitzaileei aparteko esfortzua eskatuz, filmak euskaraz ikusi nahi badituzte. Eta beraz, politika eraginkorragoak ere beharko genituzke arlo honetan. Hizkuntza eskubideen behatokiak eta pantailak euskarazek, argi uste dugu erakunde publikoen ardura dela, herritar guztien hizkuntza eskubideak zinemetan ere babesteko neurriak hartzea. Beharrezkoa da euskararen presentzia legez bermatuko duten arauak garatzea, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, zein Nafarroako Foru Komunitatean. Horretarako uste dugu gainera eskumenak badituztela, eta baita euskarazko ekoizpen, bikoizketa eta azpidatziei bideratutako baliabideak biderkatzeko ahalegina egitea ere eskatzen diegu. Beraz, kontsumitzaile eta erabiltzaileen eskubideak erregulatzen dituzten araudietan zinema komertzialekiko neurri zehatzak planteatzeaz ari gara, eta baita gure lurraldean zinema lege edo araugintza propioa eskatzeaz. Ipar Euskal Herrian ere, bertako erakundeek, beraiek dituzten eskumenen baitan, euskarazko zinemak neurri zehatzak eta berehalakoak behar dituela uste dugu. Euskararen aitortza juridikoa, noski, eta lege babesa ere beharrezkoak direlarik. Izan ere, ikusentzunezkoek gero eta denbora gehiago hartzen dute gure aisialdian, eta zinemetan estreinatzen diren filmak gero streaming plataformetara ere iristen dira. Eta beraz, filmak euskaraz ere egotea, ezinbestekoa da euskararen normalkuntzan aurrera egiten jarraitzeko, eta herritarren berdintasunean sakondu eta euskaraz bizitzea jendarteko esparru guztietan gauzagarri egin dadin. Bien bitartean, euskarazko ekoizpenak eta euskarara bikoiztutakoak kontsumitzera animatu nahi ditugu herritarrak, hain zuzen, zinemetan eta streaming plataformetan dagoen euskarazko eskaintza eguneratua ezagutzeko, zer non ikusi.eus web orria eta Smart TV eta mugikor gailuetarako ZNI doaineko aplikazioa martxan daudela gogorarazi nahiko genituzke gaurkoan ere. Era berean, zinemetan euskarazko eskaintzarik ez dagoenean, 3B bikoitza euskararen telefonoa.eus helbidean dagoen gure zerbitzuaren bitartez, dagozkion salaketa jartzeko deia luzatu nahi diegu herritarrei,
Eta azkenik ikus-entzunezkoen eta pantailen arloan ere euskaraz bizitzeko beharrezkoak diren baldintza eta neurri guztiak aldarrikatzeko bi eragileok bat egiten dugu Euskalgintzaren Kontseiluak ekainaren 13an Iruñean deitutako Euskaltzaleon martxarekin. Eta beraz, euskaltzale guztiak Iruñeko kaleak betetzera deitu nahiko genituzke. Zehaztu nahiko genuke beste behin ze garrantzia duen euskaraz ekoiztutakoak ere gero zinema komertzialetan euskaraz eskaintzeak. Izan ere, euskararen telefonoan ere jaso izan ditugu azken urteetan hainbat kasu non euskarazko filmak ere gaztelaniaz edo frantsesez eskaini zaizkien herritarrei eta gainera ezen adierazten hizkuntza horietan eskainiko zirenik. Besterik gabe, galderarik edo bestelakorik baduzue? Bai, Katalunian 2025ean zehazki... barkatu. Bai. 2025eko datuak ez ditugu zehazki aztertu Kataluniakoak, baina aurreko urtetan gutxi gorabehera filmen 120 eta 125 artean ematen dituzte katalanez. Eta gainera, urteko 10 film ikusienen artean, esate baterako 2024ean, 10 ikusienen artean 6 katalanez ikusi ahal izan ziren zinemetan. Alegia, esfortzu berezia egiten du Kataluniako Generalitateak, superprodukzio handia datozenean, urteko ikusienak izango direla pentsatzen duten film horiek bikoizteko ahalegina egiten dute. Eta orduan, normalean urtero 50 superprodukzio inguru bikoizten dituzte, kontutan izan da, aurrikuspenen arabera takilan hoberen funtzionatuko dutenak izango direla. Eta hori da pixka bat haien estrategia. Eta horri esker, urteko 10 ikusienen artean, beti 5 edo 6 katalanez ikusi ahal izaten dira. Eta aparte, Kataluniako zinemaren legeak ere esaten du zinemetan katalanez eman behar direla emanaldiak, katalanez edo katalanez azpidatzita. Egia da, konstituzionalak 2010ko Kataluniako zinemaren lege horri hainbat xedapen bertan bera utzi zituela, eta horren ondorioz ez da 100% betetzen, baina hala ere 120-125 inguru izaten dira katalanez eskaintzen diren filmak. Beste galderarik? Eskerrik asko denoi etortzeagatik eta beste bat arte.